Haupai, bueno, hor, albiste txar batekin gatoz. Aurtengo Aldaturrok jaialdian jo behar genula etorkizun beltzak, baina, bueno, azkenean erabaki dugu ez jotea. Komentatzen egon gara antolakuntzarekin eta zelan gure showa, gure emanalditxoa emateko, baina betzen ditugu, bueno, baliabide tekniko batzuk, argi batzuk, ez dakiz zer, eta ez dakiz nor. Eta komentatu digute, ez dela posible gure show hori behar bezala egitea, bai dauden baliabide teknikoengatik eta logistikoengatik, eurek nahi dabe jaialdia ahalik eta fluidoen esatea, dana oso bizkorra, eta esan digute, ez dela posible gure showa horrela egitea, eta guk erabaki dugu, ez jotea, ez azkenean gure dugu, gure emanaldia ahalik eta hoberen egin. Ez dela kristona bez, baina, bueno, gurea da, horretan lan egiten dugu, astietan joten gara bestia prestatzen, ez dakiz zer, sinkronizatzen, dana, tempora, ez dakiz zer, gure pelikulak, ez? Azkenean, ezin dugunez, ondo egin eta gustora ez garen ez geratuko, erabaki dugu ez joatea. Eta ez dakigu beste taldetxo bat joango dan gure lekua osatzeko, edo igual ez da beste talderik joten, baina, lasaiz, jute zarienok Aldaturrokera taldeak dekozuez aspertzeko. Holako festival autoekoiztuak eta gainera solidarioak, uste dugu merezi dauela bultzagatxo bat ematea, beraz, ingurutik bizi basari eta rock, metal, punk, gau politxoak gure baduzue pasau, arratzalde gau. Badakizue Leioan, azaroak 28 eta 29. Aldaturrok.